Kaixo Leirekano naiz, trebakuntza eta bidelaguntza lanetan nabil, eta azaroak 7 eta 12an haurtzaroan izango naiz, arauak eta mugen gaia lantzeko. Gai hau lantzea oso garrantzitsua da, haur eta gurasoen arteko harreman hortan botere harremana sortatzen direlako, eta horrek haurraren autoestimuan autoestimu horren garapenean zuzeneko harremana duelako. Baita ere, gero beraiek erreplikatuko dute jaso dutena. Orduan, asertitatez eta tinkotasunez jarduten bazerate, beraiek ere berdina egin ahal izango dute. Egoera asko bizitzen dituzu, ez? Batzutan oheratzeak, bestan goizak, bestan pantailen kudeaketa edo pantailak egiten dituzuenean ze liskar sortzen dian, gatazkak, anai-arreben arteko gatazkak, gero ja DBH-en mugikorraren erabilera eta hor, izugarrizko komeriak izan dituzu ez, ordutegiak, etxeko ardurak edo etxerako lanen kontuak, ez? Jakin nahiko genuke zein egoera zehatz bizitza dituzuen, ze behar dauzkazuen, eta horiek adieraztea gero tailer horietan lantzea. Komentatzea badakigula, gurasoak oso okupatuak zaudetela eta holako gauzetara batzutan etortzea kostatzen dula, baina garrantzitsua dela trebatzea, jartzea, praktikatzea, eta gaina hori bueltan etortzen zaizue gero eta aldaketak aplikatzen dituzuenean gero etxeko giroa hobetzen da eta komunitate bezala ere bueltan datorkigu guztioi, ez? Beraz, animatzen zaituztegu parte hartzea eta treba gaitezen elkarrekin.